kaseta. Bai. Hola, arratsaldeon denoi. Arratsaldeon denoi. Gaur ziklo honetako azkena izango dugu eta Ramon Andres du hemen baita Bilbakokoz ere bai ekitaldiko koordinatzailea. Ramonen kurrikuluma urrenako da poeta entsegugilea da eta musika alorreko aditua. Egunkari eta aldizkari askotan argitaratu ditu artikuluak. Bartzelonako entsegusaria lortu zuen, besteak beste, baitan kritikaren nazio saria ere, Los árboles que nos quedan liburuagatik. Estado kritiko liburua argitaratu zuen, eta urte horretan bertan, Viana printzearen saria lortu zuen bere obra guztiagatik. Bilbakokozen oharra ere badaukagu, psikoanalista Donostian, eta psikoanalisiko eskola lakanianoko kidea, El deseo trans obra kolektiboan egin du, lan gainera eta beste hainbat liburu argitaratu ditu, esaterako Freud, como el despertar de la humanidad, eta bestalde kulturaren beste alor batzuk jorratu ditu. Juan Ignacio Etxartekin batera, hau da, nirekin batera, mintzalagun zikloko koordinatzailea da, Koldo Mitxelenan, eta honekin amaitzen da hain zuzen ziklo hau, beraz, eskerrak eman nahi dizkiegu, gure zikloetan parte hartu duten guztioi, baita Patxi koordinatzaileari eta Koldo Mitxelenari, eta abarri posible egiteagatik noski. Sarreratxoa irakurriko dut, eskutan izango duzuen postalean agertzen dena. Gaur eskuartean dugun gaiaren ingurukoa da. Ez dago isiltasun bakar bat, baizik eta asko hain da honela, baizik eta isiltasunaren historia bat egin zitekeen. Ez da soinuaren kontrakoa, ez da ahotsaren kontrakoa, munduaren zati bat da, espazio sagratu bat, filosofiaren lekua, eta isiltasuna dator aditzaren hitzaren aurretik, eta jarraian honen inguruko elkarrizketa bat egingo dugu guztion artean. Amaieran, bukatzen dugunean, parte hartzeko gogoa daukana mikrofonoa eskura izango du. Beraz, aurrera. Eskerrik asko, Juan Ignacio, aurkezpen honengatik eta mila esker Ramon Andresi gonbidapena ona hartzeagatik eta hemen egoteagatik, gaur gurekin baita zuei guztioi ere hemen egoteagatik. Ramon Andres gonbidatzearen ideia ziklo honen proposamenetik abiatu zen. Eta proposamena da hain zuzen elkarrizketa lantzea psikoanalisiaren eta bestelako diskurtso eta disiplina batzuen artean, arteformen artean, eta abar. Eta zentzu horretan Ramon Andresen moduko pertsona bat gonbidatzea zaila egin zitzaigun, hainbat gai landu zitezkelako berarekin, oso ibilbide zabala izan duelako. Eta hain da harrigarria haren jakintza, ezen zaila baitzen gai bakar bat aukeratzea. Dena den, nola ez, sobre el silencio isiltasunari buruz liburua hautatu nuen. Harrigarria da liburua, Espainiako mistikoi buruzkoa da, haientzat isiltasuna garrantzitsua izan baitzen, beren esplorazio espiritualean. Baina lan honen esplorazioa edo lan honen jorratzea niretzat ez ezagunak diren autoreak ezagutarazi dizkigu. Santa Teresa ezagutzen dugu, noski, San Juan ere bai,
San Ignacio, baina badaude beste zenbait autore ezezagun eta oso garrantzitsuak. Eta Ramonek ezagutarazi dizkigu hain zuzen. Beraz, ohikoa da pentsatzea psikoanalisiaren erabilgarritasuna edo operatibitatea bereziki hitzean oinarritzen dela. Eta uste dut ñabardura txiki batzuk egin behar zaizkiola horri, edo ñabardura asko, izan ere psikoanalisiaren oinarria funtsean isiltasuna da, beste ezer baino lehen. Hau da, psikoanalistak bere pertsona, bere sinesmena, bere ideal sorta isilarazi behar du egia, errealizazioa eta hitza eta esatea bera azalera dadin. Analizatuan, berarengan noski Freud, edo Freudeko beto esan da zioen, dedikazio handia behar dela eragiketa hori egiteko. Hau da, norberaren pertsona isilarazteko eta ondorioz psikoanalisiaren bitarteko izan alizateko. Hau da, psikoanalizatu alizateko diskurtsoaren bitartez eta abar, eta ondorioz beste norbaiti bere inkontzientea deszifratzen laguntzeko. Izan ere horixe da gure buruaz ez dakiguna inkontzientea. Eta autorreflexioaren bitartez, autoesplorazioaren eta hausnarketaren bitartez ezin dugu inkontzientera heldu. Hain zuzen, norbait behar dugulako, ara iristeko. Ildo horretan, Ramon Andresekin solastatu alitzatea eta mistikon esperientziaz eta haien isiltasunaren bilaketa mintzatu alizatea oso garrantzitsua da. Haiena errealizazio ez espiritual bat zen baizik eta pragmatikoagoa, bere buruarekin arazoak dituelako psikoanalizatzen dugun horrek. Eta beraz, hitzaren eta isiltasunaren garrantzia sekulakoa da izatearen errealizazio horretan. Errealizazio horrek egingarria behar du, pertsona horrek bere buruaren izenean hitz egin dezan. Iruditzen zait erresonantzia oihartzun handiak dituela analisiaren esperientziak berak, zeina ez baita psikoterapia bat, hori oso garbi utzi behar da, psikoanalisi bat ez da psikoterapia bat, oso esperientzia bitxia eta berezia da. Beraz, ze ikaskuntza edo oihartzun topa ditzakegu Espainiako mistikan, erabilgarria zaiguna gero onartzeko asmakuntza bat, esaterako psikoanalisia, asmakuntza kultural bat, kulturaren historia bati ere erantzuten ari zaion. Hau da, mistika zuek aurkezten duzun moduan, eta esatea uzten badidazu, erantzun bat da. Zientziaren subjektuaren sorkuntzari emandako erantzun bat. Garai hartan sortu baitzen gutxi gora bera arrazionalitatea, Descartesen pentsatzen dut beraz banaiz, garai hartakoak dira. Eta beraz mistikak subjektibotasunaren alderdi bat argitzen du. Zientziaren diskurtsoak hartu ezin duena. Hau da, gainera, zientziaren diskurtsoak baztertu egiten du erabat. Ez du ezagutzen. Hauxe da nire galderetako bat. Uler aldezakegu mistikoen bilaketa hori erantzun kultural bat dela, barkatu. Eskakizun existentzial bati emandako erantzun bat dela alegia. Oso ondo aurkeztu duzuzuk liburuan.
filosofia eta erlijio handienetakoek ezin dute jakintza hori guztia zatikatu. Eta garrantzitsua da ulertzea historia ez dela lineala, ez da itzultze eterno bat ere. Zure baimenarekin, historia Jacqueline Millerrek planteatzen duen moduan, beti ari da hutsune bati biraka, baina beti ematen du urrats txiki bat aurrera. Hau, esango nuke, presente dagoela mistikoak aztertzen dituzun moduan. Esaten baituzu haien irakaskuntza gehien edo haien irakaskuntzen zati bat egungo filosofietan topa daitezkela. Eta noski baita psikoanalisian ere. Beraz, hasiera batean, galdera hau egingo nizuke, baita beste txikitxo bat, pertsonalago bat, ere. Uste dut lan egiteko daukazun modua, musikatik, musikari gisa egiten duzun lan hori, idazle moduan, poeta, ikartzaile moduan, alderdi horietan guztietan isiltasuna ezinbestekoa da, baina ezberdin agertzen zaigu eta ezberdin tratatzen dugu. Hortaz, galdetuko nizuke, nondik atera zen isiltasuna eta mistikoen isiltasuna zehazki esploratzeko zure nahia, zure esperientzetik bereziki. Eskerrik asko, mila esker ere zure bi galderengatik. Lehenarekin hasiko naiz. Hemen esan dugu isiltasun mota ugari dagoela, izaera ezberdina dutenak, eta hasiera batean kontraesan bat lirudiken gauza bat esango dut. Barne bizitza, mistikoa, ez da subjektiboa, baizik eta subjektibotasunarekiko talka bat. Eta 16. mendean, Juan de la Cruzen garaietan, Avilako Teresaren garaietan, Avilako Juanen garaietan, edo Alkantarako Pedroren garaietan, hau baitira aipatu dituzun mistiko hauek, garai hartan hori bazegoen, baina nondik dator isiltasun behar hori? Ez dator soilik meditazio disiplina batetik. Aitzitik, aspalditik dator. Izan ere, isiltasunak entzutea dakar. Eta entzute hori erlijioetan topatzen dugu, zoroastrismoan esaterako, topatzen dugu entzute bat Mesopotamian esaterako, eta topatzen dugu Grekoengan, Pitagorasen, zeina Babiloneara joan baitzen, eta han esferen ulerkera ulertzen baitu, matematika ikasten baitu, baita isiltasunaren ulerkera ere. Esaterako, Samoseko komunitate pitagorikoetan, irla hortan jaio baitzen Pitagoras, han sortu ziren hainbat komunitate oso era naturalean banatu zirenak, maisuak batetik, badakitenak, hitz egiten dutenak, eta horiek dira matematikoi delakoak, ez matematikaz zekitelako, baizik eta kontzeptu fisikoaren ezagutza sakona zutelako, mundua ezagutzen zutelako unibertsoa. Batetik matematikoi hauek zeuden, eta besteak akusmatikoi, hau da, akusmatikoak entzuten dutenak. Hinduismoan esaterako, Upanishad kontzeptua dugu, eta Upanishad da maisuaren ondoan eserita egotea. Entzuteko, beraz, entzutea agertzen zaigu berriz. Entzute hori gabe ezin dugu mundua irudikatu.
Errebelazio espiritual handiak entzunez egin dira. Jainkoak ez baitira ikusten, intuizio bat dira. Biblian aldiz, jainkoaren agerpen ugari ikusten dugu. Haizean, arroiletako oihartzunetan, eurian, hau da, entzumenaren bidezko eraikuntza kontzeptual hori aspalditik dator, eta musika horren eratorpen bat da hain zuzen. Nolabait natura abstraitzen da, fisis deritzon hori abstraitzen da, fisis da naturaz pentsatzea eta ez norberarengan. Greziaren aurretik 25.000 urte atzera egiten badugu, dagoeneko zantzuak topatuko ditugu entzute horrena. Mundu ezezagun edo paralelo bat entzutearen inguruko zantzuak daude. Reznikov delakoa bizi da oraindik, musikaria da, antropologoa, eta esplorazioak egin zituen Ariesko kobetan. Egiaztatu zuen han, ekipamendu baten bitartez, gauza zinez harrigarri bat. Eta da, hormetako pinturek, zeinuek, lehen simboloek, eskuek, bat egiten zutela, oihartzun handiena zuten guneekin. Haitzuloetan, oihartzun eta erreberberazioak lortzen zituzten eta han margotzen zuten. Pentsatzen dugu katedraletan espiritua eta musika batzen diren momentuan, eta bar, ulerkera hori aspalditik datorkigu. Greziako tenpluetan, gong esango genioken moduko instrumentu bat zuten, brontzezko xaflak, eta ura kolpatuz, zeruko soinua imitatzen zuten, trumoia imitatzen zuten, Zeus erakartzen zuten lurrera nolabait esateko. Eta hori guztia entzumenaren bidez egiten zen. Nietzschek zioen entzumena beldurraren organoa zela. Irudikatzen laguntzen duen organoa delako. Eta gauez, zaraten zuten dugunean, izutzen gaituen organoa delako, ikusten ez dugun horren berri ematen digulako. Oso garrantzitsua izan da hau, bat egiten duten irakaspen horiek guztiak ikustea, sufismotik hasi eta pertsiara eta gero hegoaldera hedatu zena, judaismoa, guztiak alderdi ikusezinarekiko elkarrizketa bat dira. Eta elkarrizketa horrek entzute bat behar du. Hain zuzen, Juan de la Cruzen garaian horixe bera berreskuratu zen. Karmelita zen, oinutseko karmelita bat, eta horixe nahi zuten, jatorritara itzuli. Eta haien ulerkeran bazen individuo bat, boteretsu egingo zena, edo, hobeto esan da gaur egungo irudipenean, badago diruz asetzen den pertsona bat, gero dirua imperioa zabaltzeko armadetan gastatzen duena, eta hor agertzen da individu bat bere buruaz ziur dagoena. Hau beste aditu batzuek ere landu dute, aipatu dute nora ez hori hautsi beharra dagoela guztia borondatearen esku ez uzteko. Hau da, proiektu politiko gisa aurkezten den borondate baten esku ez uzteko.
hauxe iruditzen zait hain interesgarria. Testu inguratze hau. Mistikari testu ingurua jartzea eta ulertzea zer erantzun mota ekarri zuen ordura arte finkatuta zegoenera. Proiektu politiko, kultural, ekonomiko gisa ezarri zen horretara. Izan ere, aurretik, judutarrak kanporatu zirenean, moriskoak baztertuta zeuden, alderdi morisko guztia baztertuta zegoen, eta orduan mistika desagertu egin zen. Teresarekin, haren maisu Osunako Frantziskorekin, Alkantarako Pedrorekin, eta abarrekin berreskuratu zen jakintza aintzinako hori. San Juan de la Cruzek influentzia sofi handia omen zuen. Ein batean bai, baina kontua da berreskuratu egin zela jakintza hori. Dena den jakintza ez zegoen konpartimentalizatuta. Nik gogoko dut pentsatzea Arabaz osoen odei horren parekoak direla, horrelakoxeak direla ezagutzak eta antzeko zerak, alderdiak. Islama agertu zen, kristautasuna agertu zen, eta ezagutza leku askotan zabaldu zuen. Ez da egia dena konpartimentutan banatuta zegoenik. Iñaki Preziadoren liburu zoragarri bat badago, maisu budista bat da bera, Tibeten bizi izan da urte luzez, eta adineko pertsona bada, dagoeneko edadetua da. Ikerketa bat egin zuen zetaren bidearen inguruan, eta liburuak isiltasunaren bidea izena du. Erlijio horien eta taoismoaren lotura aztertzen du liburuan, oso lotura garrantzitsua baita. Dena elkarri oso lotuta zegoen. Momia grekoak topatu dituzte, Txinako zeta batean bilduta, adibidez. Ideiekin gauza bera gertatzen zen. Ideiak badatoz, badoaz, lotzen maisua ustez Taoaren inspiratzaile izan zena, edo autore agian, Mendebaldera etorri zen eta galdu egin zen. Maisu iranioak entzutera etorri zen, maderismoko maisuak entzutera. Yin eta yang, ez da dualismo erredukzionista bat, ez gara horretaz ari, baizik eta indar oreken inguruko ulerkera bat. Pitagorismoan eta Aristotelesengan ikus daitekeen kontrakoen orekaren ideia da. Maskulinoa, femeninoa. Oso interesgarria iruditzen zait esan duzun horixe, binarismoaren kontua. Hobeto esan da, binarismoa auzitan jartzeko behar hori, edozein gaitan. Baina bereziki, isiltasunaren alorrean. Ulertzen badugu isiltasuna hitzik ez da dela, isiltasunaren kontzeptu mugatu bat gelditzen zaigu oso. Bai, gainera, isiltasuna ez da hitzik eza bakarrik, aitzitik gauza oso mentala da. Otoitz mentala ari ziren, eta oso fama txarra zuen horrek elizan. Beste karmelitek giltzaperatu egin zuten, 9 hilabetez San Juan de la Cruz, esaterako. Aietxek zigortu zuten, baita Teresa ere. Oso interesgarria iruditzen zait hori aipatzea. Isiltasuna politikaren faktore bat izatearen kontu hori. Izan ere, haiek lantzen zutena zen
isiltasun bat bilatzea, ez dena soilik hitzik eza, baizik eta harago dagoena binariotasunetik ere, hirugarren leku bat den isiltasun bat bilatzen zuten, eta Lacan aipatuko dut, esaten baitu, beste leku hori, beste gauza hori guztiok behar duguna, da desioaren, aspermenaren, enklaustratzearen, errebeldiaren, otoitzaren eta vigiliaren lekua. Irudi horiek eman zizkigun, gure subjektibotasuna irudikatzeko. Baietzaren eta ezetzaren eremutik harago dagoen hori irudikatzeko. Interesgarria da ikustea, halako itzala duten intelektualek, halako itzal etiko eta intelektual eta poetikoa dutenek esaterako, Santa Teresa adibidez, pertsona horiek guztiek isilarazi egin nahi izan zituztela gaur egun kantzelazioaren kultura daukagu, estatu batuetatik etorritako kultura hori, nolabait esateko, eta horrela isiltasuna ezartzen da pertsonengan edabide batetik entzeko pertsona bat edo dena delakoa. Garai hartan, bazeuden kantzelazio modurik ere, Karmeliten partetik esaterako, bazen, ezta? Horrelakorik. Juan de la Cruzek 43 urte zituela, eta hiltzear zegoela, bere errebeldia leporatu egin zioten, eta Juan de la Cruz garrasi artean hiltzen. Juan de la Cruz hil eta 30 urtera frantsesez argitaratu zen. Eta hemen artean argitaratu gabe zegoen. Eta gero, hemen argitaratu zenean, kantu espiritual delako batean argitaratu zen. Juan de la Cruzek jolas egiten zuen senarra den jainkoaren eta arima den emaztearen kontzeptu horrekin. Jolasean aritzen da eros horrekin. Hori sekulako eztabaidagaia izan zen. Are gehiago, zentsura arrazoi handia izan zen. Leongo Luis Salamancan hebraista zen, eta El Cantar de los Cantares itzuli zuen. Esan zuen bulgatak akats ugari zituela, eta hebraieratik hasi zen Biblia itzultzen. Garai hartan sekulako salaketak heldu ziren eta 3 urte eman zituen kartzelean. Itzulpen horrengatik, bulgataren itzulpenagatik. Gai asko agertzen zaizkigu hitz egin ahala. Mistikaren erotismo gaizki ulertu hori San Juanen badago. Askotan nik uste urardotu egiten dugula eta gaizki ulertzen dugula hizkera horretan dagoen erotismoa. Maitasun hizkera bat dago, senarra zaritzen da, emazteaz, eta gozamenaz ere, bai. Dena den, zender bera erortzen da hankasartze horretan. Gozamena, San Juanek deskribatzen duena, edo Santa Teresak deskribatzen duena, ez da genitala. Horregatik, Lacanek mistikaren gozamena emakumeen gozamenarekin identifikatu zuen. Genitaletik haragoko plazerarekin lotu zuen, eta hor feministak etorri ziren ikertzera, oso ulerkera interesgarria eta askatzailea delako. Lacanek aukera eman zuen urrats hori egiteko, eta gozamen esperientzia hori, mistikoen gozamen esperientzia hori, beste era batera interpretatzeko. Beste esan nahi bat eman zion,
Bataiek badu erotismoa izeneko liburu bat, eta hau joratzen du hain zuzen. El Cantar de los Cantares liburuak zerbait oso konplikatua aurkezten zuen garai hartako gizonentzat izan ere, protagonista emakumezkoa da eta ez gizona. Zentzu horretan, San Juanek alderantzikatu egin zuen hori, senarra jainkoa delako, baina etengabeko bilaketan dabiltze, non galdu zara maitea, ihes egin zenuen basontzako bezala, eta zaurituta utzi ninduzuen, eta zure atzetik ibili nintzen, eta ordurako joan zinen. Ezinezkoaren bilaketa ageri zaigu, baita gorputzaren esperientzia ere. Eta hau gakoa da, ezin da genitalitatetik interpretatu. Maitasunaren bilaketa bada beste maitasun batena. Baina noski oso irakurketa zabarra da genitaltasunarena. Oso liburu absurduak idatzi dira Teresaren eta Juan de la Cruzen arteko maitasun ustezko buruz, eta garai hartan Santa Teresak 60 urte zituen, Juanek 25. Eta Santa Teresa garai hartan fraide erdio hau deitzen zion, oso argala zelako, oso pobrea zelako, eta San Juanen aita hiltzen, Juanek 34 urte zituenean, ez dago garbi, eta beste anaia bat ere hiltzetzaion, 9 urte zituela, Luis. Orduan, ama, San Juanen ama, Medina del Campora joan zen, seme zaharrenarekin, Frantziskorekin, eta txikienarekin. Ziurrenik hor badaukagu pista bat, jakiteko Juan bi familiako parte zela, jakiteko. Artisauak ziren, eta ziurrenik kristautasunera konbertituak izango ziren. Hain zuzen, gaztelaniar, edo hobeto esan da barkatu, gaztelar zaharrak nekazariak ziren, aldiz artisauak, 1985, judutarrak ziren, edo musulmanak bestela. Penintsulan ibiltzen ziren gurdiak normalean musulmanek egiten zituzten, egunek normalean judutarrak. Eta hori gertatzen zen beste hainbat eta hainbat ofiziorekin. Bagatuz bueltan, planteatu zuen gauza oso garrantzitsu batera. Hain zuzen, isiltasunaren konkista entzutearen bidez lortu behar dela esan duzu. Bai, funtsezkoa da. Entzuterik gabe, entzutearen kontzeptu aurretik hori gabe, mundua entzun gabe ez dago isiltasunik. Hortaz, isiltasuna konkistatu egin behar da, ez dago lehendik edo ez dago aurretik ere irabazia. Horretxegatik, psikoanalisiarekin lotura egiteko, psikoanalisien pertsonek aukera dute beren burua entzuteko, eta hori oso zaila izaten da batzuetan. Oso zaila da pertsonek beren burua entzutea, askotan oso sugestio ugariak ditugulako, bestengan etortzen zaizkigun hitzetatik, baina entzutean denbora inbertitzea konplikatua da. Juanekin esan duzu, familiaren egoera dela eta kultura talka bat zuela, edo bazela zerbait haurtzaroan markatu zuena bestelako bilaketa bat egintza zen. Ziur baiet.
San Juan oso goiz sartu zen munduan. Izan ere, haren ama eule soil bat zen Medina del Campora joan zirenean. Eta ziurrenik hori mila bostehun eta berrogeita hamabostean izan zen barkatu. Orduan garai hartako errolda bat badago eta la Catalina edo la Yepes izeneko bat ageri da ofiziorik gabe. Hau da, limosnatik bizi ziren. Badago ikerketa bat Martínez González delako batena, karmeldar batena, eta esaten du San Juan kaleko haur bat zela, eskalea zela. Baina garai hartan doktrina eskolak sortu ziren, kalean zeuden haurrak jasotzeko, haintzelako altua delinkuentzia zen arazo bihurtu baitzen. Orduan, Juan de la Cruz jaso zuten bestekin batera, Katalinak ez zuen eskurik hartu aurrak ikas zezan, autoritatek bildu zuten Juan, eta zergatik diot barkatu mundura heldu zela, 10-11 urterekin etxera dirua sartu behartzelako. Aurra negarrez ibiltzen zen zeraetan, hiletetan, diru apur bat irabazteko. Beraz, lanean egon zen Kontzepzioko ospitalean, sifilitikoen artean, ikasi egin zuen zauriak sendatzen, 50 oheko ospitale batean. Sifili asko zegoen, eta jende askok hobea eraman behar zuen etxetik ospitalean egoteko. Imagina dezagun zenbaterainoko prekaritatea zegoen momentu hartan. Imagina dezagun mundu horretan zer garrasi zeuden. Izan ere, badakigu askotan sifiliak zoramena dakarrela, eta Juanek erratza pasatzen zuen, garbitu egiten zuen, eta zaintzen ikasi zuen. Gero hain zuzen, komunitateetan hori errepikatu zuen. San Juan, zentzu horretan, erabat gogoamen femeninoa zen. San Juanez ari gara, eta isiltasunaz aritu behar genuen, baina baliogarria zaigu hau azaltzeko. Izan ere, ekintzari emandako gizon bat da, naiz eta kontemplatiboa izen, kartujoa izan nahi zuen, eta hortxe dago isiltasun gehien. Baina Santa Teresak ezagutu zuenean, esan zuen fraide erdi horrek lagunduko ziola komentuak fundatzen. Komentu esango digu, baina desastre hutsa ziren. Orduan, Juanek zeukan bilaketa honekiko gustua, ez da nola baiteko ermita hau autu bat, ez da ermita hau izatea eta urrun joatea isolatzea. Ez, zuk esan duzu San Juan munduan zegoela eta ekintzan. Bai, ekintzari emandako gizon bat zen. Errespetatzen zituen ermitauak, baina ez die jaramon askorik egiten. Esaten zuen fedea jendartean eduki behartzela. Teresaren bizioak, mistikoen bizioak gorabera, kosta egiten zitzaion hori onartzea. Esaten baitzuen hori fede falta zela. Ikustea fede falta zela zioen. Bera hantxe zegoen erdian,
baina beste zerbaitekin dago konektatuta. Bere barne mundu subjektibo horretatik konektatuta dago beste perspektiba batekin. Berak intuizioz hautematen duen zerbaitekin konektatuta, baina ez daki zer den. Jainkoa esaten dio, noski, baina idatzietan izan duen eragina, ez ere ez da, hutsunea, oso presente daude. Eta oso deigarria da hori. Zergatik deitu intuizio eta ez egiaztapen? Mistiko batek ez du egiaztapenik behar. Mistikoa ez da erritu gizon bat, ez da liturgikoa. Ez naiz erritualez ari. Ari naiz esperientzia subjektiboaz. Berak presentzia bat egiaztatu zuen, jainkoaren presentzia bat, baina berarentzat esperientzia sakonekoa izan zen erabat. Bai, hain zuzen ere, horrexegatik esan nahi dut, agian intuizio kontzeptuak berak pentsarazten digula zerbait aipatu ezinezkoa dela edo. Baina ez, uste dut, esaten ari zaren horren zentzuan ez dela horrela. Esperientziaren poeta bat da zentzu horretan. Horrexegatik bere poesia da hain fisikoa. Dena urrundik begiratzen duen horbaitena da, erdian egonda ere. Gau ilun batean, hori antxe irten nintzen etxea baretuta egonda ere. Irten nintzen sumatu gabe ere. Gauez ies egiten duen hori da. Badoa. Nora? Berak besterik ez daki. Baina berak bisitatu duen iluntasun hori gero presente dago bere poesian, itzuli egiten da poesian. Bai, oso gardena da. Eta bere poesia ez dago kredo bat lotua. Gero poemak deskribatzen ditu monjek eskatuta. Gutxi tratatzen zuen fraideekin, monjekin hobeto konpontzen zen. Mundu malguagoa zelako, ez horren dogmatikoa ez duten ulertzen idazten zituen zentzugaekeriak ala zioten, eta orduan deskribatu egiten zituen. Baina askok pentsatu dute Juan de la Cruzek hasierako uste teoriko horretatik idazten duela, eta ez da ala sekulako poeta izan zen. Baina gero poesia horiek aipatu edo iruzkindu zituen. Teoria dena den gero dator bere kasuan. Horixe da interesgarria, esperientzia pertsonal sakon bat dagoela, itzuli egiten dena edo transkribatu bere poesian, eta gerora horren irakaspen bat edo ikaspen bat dagoela. Oso iradokitzailea da. Irakutsi duzun bideo hori, San Juanen inguruan irakutsi duzuen bideo hori. Baita bereziki bizitzari lotutako bideo hori. Izan ere, bere asmoa ez da mundutik aldentzea. Berak bere kasa egiten du aldentzeko ariketa hori, baina ez da bere asmoa. Bigarren galderan lehen galdetu didazu, zergatik isiltasuna galdetu didazu. Hau apur bat pertsonala da, ez da, izan ere
denak du arrazoiren bat. Ni oso etxe komplikatuan jaio nintzen, eta nik mundu propio bat sortu nuen aurra nintzenetik. 11 urterekin idatzi egiten nuen, musika ikasten nuen, aita biolin jotzaile afizionatua zen, eta gure etxean Wagner zegoen etengabe, eta nik ezin nuen jasan ere, 30 urte nituen arte ezin izan nuen Wagner entzun. Nolabait esan dezagun espazio propio bat sortu nuela, isila, eta beti bizi izan naizela han munduarekin inplikatu naizen arren, inoiz ez naiz bolizko dorre batean bizi izan. Inplikatu egon naiz politikoki bere garaian, familiarekin ere bai. Hau da, zu jakintzaren bilaketan hasi zinenean, horren jatorria isiltasunezko espazio bat sortu izan zen, ez da bai, eta musika ere bai. Gure etxea Vietnam izan zenia, bataila bat, baina hala eta guztiz ere, musika oso presente zegoen, musika entzun zitekeen, nire arreba zaharrak kantatzen ikasten zuen, sekulako ahotsa zuen, eta ni zoratu egiten nintzen musikarekin, eta ordutik zoratu egiten nau. Garrantzitsua da joan gabe joatearen ideia poetiko hau, egotea eta absente egon ahal izatea, presentzia eta ausentzia, joan etorri etengabeko bat dago joanen, eta lurralde horretan mugitzen ikastea oso konplikatua da, eta gainera ados nago entzutearen mendean dagoela. Gustatuko litzaidake beste hausnarketa batera joatea orain. Lagungarri izango zaiguna gaur egungo egoeran eta garaian pentsatzeko. Hiriak edo hirietan gaur egun irudikatzen ditugun moduan, ze aukera dago hirietan isiltasuna bilatzeko, nola piztu daiteke beste zerbaiten nahi hori, isiltasunaren nahia gazteengan, hainbeste zarataren erdian. Isiltasuna ez dago leku batean, ganbera nekoiko batean egon gaitezke, norbere organoak bakarrik entzuteko horietako batean, eta alare isiltasunean ez egon. Hori gerta daiteke, isiltasuna mentala da, isiltasuna disiplina bat da. Isiltasuna da gauzak norberarekin garbi lagana izatea. Izan ere gaur egun eskuartean daukaguna, ez da ezerezetik sortu. Hori aspalditik egin dugu. Lehen ilustrazioa saritu gara eta zer gauza zoragarri izan zituen, baina orduan hasi zen sortzen, 15. mendetik aurrera, berpizkundetik aurrera, norbanako kontziente hori, norbere buruaren kontzientzia hartu zuen norbanako hori, ordurako denboraren proiekzioa galdu duena, proiekzio jainkozkoa baita, eta denbora banatu egiten da, eternitateak dimentsio jainkozkoa izateko pausua egiten du, eta denbora aldiz gizatiarra da ordutik. Obsesio bat dago atzera kontuarekin, gizartea
eta errealitatea heriotzaren zera bat da, garaipen bat da, kalaberak ikusten ditugu, barrokoaren amaieran, ikusten ditugu lore ximelduak, ikusten ditugu area erlojuak eta ezerezaren ikonografia hori guztia ikus dezakegu garai hartan barrokoan. Eta hori gordindu egiten da, harik eta 18. mendean norbanakoa, Marx baino askoz lehenago, norbanakoa ekoizle bihurtzen den arte. Ekoizle bihurtzen da eta autonomia izaten hasten da. Batez ere 19. mendean estatuaren proiektu politiko izatera igarotzen da. Hau da, ekintza politikoko proiektu bilakatzen da. Orduan sortzen da individuo neurotiko hori, modernitatearen norbanako neurotiko hori. Modernitatearen ezaugarri nagusiena horixe da. Munduaren eta nire arteko banaketa uka ezin hori da ezaugarririk nagusiena. Kanpoko realitatearen eta niaren arteko banaketa. Nik munduan izan behar dut. Izan egin behar dut. Horrexegatik, 18. mendetik aurrera, anonimotasuna astun bihurtzen da. Nabarmentzeko beharra sortzen da. Beste pentsalari batek Benjaminek zioen, gauza oso garbi bat, esan nahi handikoa. Esaten zuen berpizkundean, ehorzketetan edo hobietan ez zegoela ondarrik baizik eta biografiak. Eta halaxe da, egia da. Gaur egun sekulako lasterketa daukagu, mundu autorreferentzial bat bihurtzeko subjektibotasunaren garaipen hutsean gaude. Eta horregatik ez dugu elkar ulertzen? Erabat zatikaturik gaudelako. Kohesioa ezinezkoa da, zorua zartatuta dagoelako. Eta zatitxo bakoitzean norbanako bat dago. Europaren ideia politikoaz hitz egin denean eta hainbeste herrialde ezberdin egonik ere, ikusten dugu ez dagoela sentimendu europarrik eta hori gizartera ekar dezakegu. Izan ere gizarteak ezin du kohesionatuta egon, erabat individualistak garelako. Eta ez individualismo nitxetar bat. Individualismo sortzaile bat. Ez da hori. Baieztapenerako edo berrespenerako individualismoa da. Levinasek 20. mendean esaterako zioen edo gogorarazi behar izan ziguten zertzen bestea eta zertzen urkoa. Zer da bestea, horixe gogorarazi behar izan ziguten eta pentsa ezina zen hori iraganeko filosofian. Aristotelesen garaian hiriarekin interesik ez zuen herritarra, pertsona hori interesik ez zuena, idiotez zen, hau da, gero guk hitz hori eraldatu egin dugu, baina hori esan nahi zuen, norberaren zilborra bakarrik inporta zitzaion pertsona. Bai, baina hain zuzen panorama honen ondorioa, eredu honen garaipena, norbere buruaren menderakuntzaren garaipena eta autokudeaketaren garaipena, hau da bestea arbuiatzea, uko egitetik dator eta kontra egitetik, hau da zerbaiten kontra egiteagatik. Eta gu gain zuzen uste dugu elkarrizketa bestea
erabilgarria dela eta ekarpen handi bat egin diezagukela besteak eta urkoak ez dakigun hori irakasteko. Bai, baina hori ez du mundu guztiak pentsatzen tamalez. Zoritxarrez, halaxe uste dut. Zenbait egitura daude, oinarri batzuk daude, dagoeneko suntsituak direnak. Esaterako, merkatuak suntsitu egin duelako erabat politika bera. Hortaz, herritarra ez da bere herritartasunaren kontziente, bezero bat delako, hautesle eta bezero. Estatuak zerbitzatu egin behar du pertsona hori. Hortaz, ekintza baten erantzukizuna eta autokudeaketaren ardura hartzea, ekarpen bat egiteko, gehiegi da. Izan ere, autokudeaketa termino bitxi bat da, 19. mendeko amaieraren anarkistena, eta helburua zen autokudeaketa komunitateak funtziona zezan eta bere burua kudea zezan. Ez du zentzurik norbanako isolatuz osatutako komunitate batek. Hortaz, gizakiak, bereziki mendebaldeko gizakiak, bezero izaera du eta izaki desiratzaile bihurtzen da. Ase ezinezkoa. Eta bere inguruko guztiak berresten ari zaio desira hori dena. Hori desaktibatzea zeharo lan gogorra da. Bai, publizitateak batik bat sortutako desirak nolabait tentazioak ematen dizkigu, kontsumo objektuen tentazioak ematen dizkigu, eta halaxe gaude guztiok distraituta. Eta behar bada, existentzia garrantzitsua den planteamenduak birplanteatzea edo berraurkeztea, erabilgarria izan daiteke, norberaren erantzukizunari dei eginda. Eta ez aldu horrek zerikusia handia psikoanalisiak irakusten digunarekin. Izan ere, psikoanalisia biren arteko esperientzia da. Eta hortaz, erantzukizuna sekulakoa da, bai analistarena, baita analizatuarena ere. Bestea, gonbidatu egiten baitu bere burua entzutera eta bere hitzen arduraduna egitera. Subjektibotasunaren aterpea da nolabait. Ez duzu oso gustuko subjektibotasun hitza ez da, baina nik ez dut lotzen individualismoarekin. Subjektibotasuna beti dago beste norbaitekiko harremanean, ez baikara irla bat. Bestekiko harremanean gaude, komunitate batean, eta esango nuke jaiotzea bera, norberaren jaiotzea bera, entzuten hastea dela, zuk zeuk ederki esan duzunez. Kontua izango da, gero nola isildu entzuten dugun hori. Adibidez, autismoaren kontu kliniko larrienetako bat horixe da, autistak ezin dio entzuteari utzi, horregatik askotan estaltzen dituzte belarriak edo topatzen dituzte beren burua isolatzeko moduak. Ez mundua interesgarria egiten ez zaielako, baizik eta aitzitik oso interesgarria iruditzen zaie, baizik eta ez dutelako oztopo mental hori, ez dutelako gauzei ez entzunarena egiteko gaitasun hori. Eta uste dut honelako aukerak planteatzea eta beste era batzuk badauduela planteatzea, merkatutik harago ere, uste dut aukera bakarra dela isiltasunarekiko interesa berpizteko
gaur egun, izan ere, halaxe pentsatzen dut bai. Garbi dago gizakia izatez subjektiboa dela. Arazoa da subjektibotasun hori ondorio zurrun-zurrunetara heltzea. Horixe da arazoa. Ez denean zalantzan jartzen, ez denean partekatzen, hau da, ezagut ezazu zeure burua, zeure burua ezagutzea bera, zeure burua auzetan jartzetik hasten da. Subjektibotasuna gaur egun bloke bat da. Ez da subjektibotasun bera 13. mendean edo 21. mendean. Edo are gehiago, 14. mendea, are gatazkatsuagoa baita. Heriotzagatikiko subjektibotasuna, sekulako gizurriak egon baitziren Europan 14. mendean. Horregon zen bestea desagertzearen inguruko hausnarketa bat. Gaur egun hori sekulako izango litzateke. Ni harritu egiten nau, COVID-az hitz egiten dugunean, dena aldatu zuela esatea izan ere 2 hilabete izan ziren. Ni 1348ko Europan pentsatzen ari naiz. Garai hartan Europaren 60% hil baitzen. Espainiako gripean pentsatzen dut, 2 gerra mundialetan, 2 mundu gerretan, eta denek esaten zuten honek hobe egingo gintuela. COVID-ak ez. COVID-a izan da patuaren jostailu bat. Nik lagun bat galdu nuen COVID-arekin, baina patuaren jostailu bat besterik ez da izan. Ez dira 60 milioi pertsona hil. Eta hau gogortasun handiz bizi izan dugu, oso subjektibotasun babestua daukagulako. Babes hori baina erlatiboa da. Zarata bat entzuten da nire mikrofonoan, ez da? Tira, entzuleengana joko dugu. Individualismoaren inguruko galdera bat egin nahi dut nik. Berdina alda mendebaldean edo ekialdean, Europaren ikuspegitik, edo 3. munduan, ematen duena mundu autista dena. Individualismo hori berbera da, izateko era bakarra dauka, edo mendebaldeko ekialdeko gune bakoitzan ezberdina da. Badago beste nonbait komunitate sentimendu handiagoa. Kapitalismoa dagoen lekuan, agian bai, baina Txinan esaterako mendebaldeko individualismo hori sortzen ari da orain. Baina ez da sortzen Txinako jakintza aintzinakoan. Ez zutelako esaterako denbora kontzeptua, ez da izate kontzeptua ere. Egote kontzeptu bat daukate eta iraupen kontzeptu bat, baina ez dute guk bezala formulatzen, oso ezberdin planteatzen dute jakintza testuetan, testu budistetan, eta hotekinen esaterako. Denborak ez du existitzen. Norbanakoa ere ez da existitzen. Ez dago proiekzio narratibo horik hango literaturan. Zera bat besterik ez da, behatze bat. Orain agertzen ari da inguru industrializatuetan. Eta edatzen da, bai, horixe da birusa, bizitzeko era hori, bai, noski zabaltzen ari da, edatzen ari da. Oso interesgarria da bizitzaren, denboraren bizipenaren ohar hau. Izan ere,
egungo individualismoaren ezaugarrietako bat, horixe da. Historia sentimenduarekiko haustura, hain zuzen. Historiarekiko lotura haustea. Sekulako haustura dago historiaren kontzeptuarekin. Bai. Ilustratuek iraganarekin egin zutena gertatzen ari zaigu. Mundua agortutzat jo zuten, eta guk ere iragana bukatutzat jo genuen. Hegel eta Fukuyama kontziente ziren hori gertatzen ari zela. Eta horrexegatik ez dago memoriarik iragana bukatu delako. Gainditutzat jotzen dugu. Horrexegatik gara sekulako ez jakinak. Freudekin ere horixe esaten da, hori gaindituta dago, baina Freudekin eta Marxekin eta mundu guztiarekin gertatzen da hori. Iragana gainditutzat jotzen da. Beraz, noski kapitalismo honek arpilatu egin gaitu. Genetikaren ikuspegitik iragana garelako, gure hizkuntza bera ere iraganeko hizkuntza da. Eta garen horren erreferentzia galdu egin dugu, gure memoria galdu dugu, eta memoriarik ez dagoenean, oroitzapenik ez dagoenez, ez dago irudipenik. Eta irudimenik gabeko gizarte bat oso erraza da menderatzen. Egia da hori, bai. Horregatik eskertzen dut zure lana. Izan ere, gaur hitz egiten dugun horren guztiaren inguruan, esango nuke zoragarria dela Espainiako mistikoen testu zoragarri horiek berreskuratzea eta eguneratzea, gaurkotasuna ematea eta ezagutzen ez genituen mundu horietan murgildu ahal izatea. Ez da beharrezkoa erlijiosa izatea, karmeldarra izatea, ez, nahikoa da jakin mina izatea, beste mundu batzuk ezagutuan nahi izatea, eta nolabait kontuaratzea horren parte bat presente dagoela gure hitz egiteko moduan. Izan ere, hizkuntza ez da soilik boteretsuen hizkuntza eta zer egin daiteken esaten duten horien hizkuntza, zentsura eta bar. Baizik eta zorionez, hizkuntza hori baino askoz gehiago da. Bai, baina tentu handi izibili behar dugu. Izan ere, manipulazio sekulako baten objektu eta jasale gara. Izan ere, adibidez, ni harritu eta larritu egiten naiz, norbaitek esaten didanean, ez nik liburu asko kontsumitzen ditut. Nik pentsatzen dut, irakurlea izango da, ezta? Musika kontsumitzen dut, esaten dute. Ez gara entzule ez ari. Horixe esaten ari zaizkigu aireportuetan, geltokietan orain arte, duela gutxi arte, gu bidaiariak ginen, orain bezero, jaun Andreok. Inbadituta gaude, eta hau barneratzen ari gara, erabat. Bezero ari zaizkizu esatzen distantzia kontsumitzera zoazelako eta ez bidaiatzera. Horregatik ibili behar dugu tentuz hizkuntzarekin. Esan nahi dut hizkuntza dela kulturaren jaioterria edo jaiotzelekua. Eskerrik asko elkarrizketa zoragarri honengatik. Nik nire pasadizo bat kontatuko dut. Ni Munitzen filosofiako doktore nintzenean irakasle batek esan zidan, zuek ona etortzen zarete Nietzsche, Heidegger eta Bar ikastera, zergatik ez dituzue zuek Grazian ikasten eta Espainiako mistikoak izan ere inork ez du honen inguruan ezer egiten. Horregatik eskartzen dizuet hitzaldia oso interesgarri izan delako. Badago ezberdintasunik isiltasunaren eta meditazio budistaren inguruan?
Badago ezberdintasunik zuk aipatutako isiltasunaren eta meditazio budistaren inguruan. Birmanian egon nintzen ni monje budista batekin eta kobazulo baten bizitzen, non ez zegoen ezer eta esan zidan meditazioa zela ez pentsatzea. Niretzat, edo hobeto esan da mendebaldeko norbaitentzat, ez pentsatzea ezinezkoa da. Eta nik ezberdin ulertu nuen, Dorsen liburua irakurri nuen, El Silencio, eta zuk planteatu duzun antzeko gai bat planteatu zuen, eta horixe zen meditazio budista. Guk esan dugu isiltasun mota ugari daudela. Guk mendebaldean meditazioa hitz egiten dugunean ez dakigu oso ondo zer esan nahi dugun ere. Zentro batera joaten gara meditatzera, baina uste dugu, eta batzuetan maitsuak esaten digu paisaia batean pentsatzeko, gure bizitzako garai zoriontsu batean pentsatzeko, eta baina ekialdean meditatzea desagertzea da. Hain zuzen, zenean hormari begira meditatzen da. Eta horixe da meditazio sakona, ez jakitea nortzaren ere. Desmuntatzea da desegitea, nortasuna desegitea. Norbera desegitea, horixe da meditazio egiazkoa. Ez jakitea. Mendebaldean egiten den meditazioan proiekzioak daude, eta egia da zuk esaten duzuna, mendebaldean ezin dugula gure gogamena, gure pentsamendua gelditu, baina horrexegatik Suzuki zen maisuak esaten du, pentsatu behar dugula gure gogamena atzera eta aurrera egiten duten ate kolunkari horietakoak dituen espazio bat dela. Non pentsamendu bat heltzen den eta ez dugun indarrez sartu behar, atzera egin dezakelako berak ate kolunkari horiekin. Pentsamenduak etorriko dira, baina ez dugu haien kontra egin behar, bere kabuz joango direlako. Eta arian urteekin eta barrekin norberak gogamena asko garbitu dezake. Baina Munitzeko unibertsitatean egon zinen zu, eta santzi zuten zergatik etzen dituen ikasten zer hauek, filosofo hauek. Bai, garai hartan, 15-16 mendean, Renaniako mistikoak heldu ziren, Renan Heideggerrek sakonki landu ditu, eta konexio handia dago haiekin, konexio erabatekoa dago ezer ez ulertzeko moduan, bereziki mistikan. Bai, baina zuk mistikoen liburuaren sarreran aipatzen duzu eragin hori ukatu egin zela. Bai. Bai, ukatu zen, noski, egia da. Eta kanpotarra zirudien oro ukatzen zen garai hartan. Eta hori nola azaldu dezakegu? Faktore kultural bat da? Ein batean bai. Baina agian hemen aipatu ezin ditugun gauzengatik etorria. Nik Nikanor bezala errepikatu egingo dut apur bat, eskerrik asko zure hitzartzeagatik. Hau ez da galdera bat, bi hitz besterik ez, hutsunea, non koka dezakegu hutsunea? Gaur egun horixe desagerrarazi nahi dugu hutsunea, ez dugu hutsunerik sentitu nahi, bete egin nahi dugu zerbaitekin. Hona hemen hitz hori zuretzat hutsunea? Bai, hutsune hitza kontsolamendu bat da mendebaldekoentzat, ezereza den bezalaxe. Hutsunea, ezereza, zer da ezereza? Antzinako pentsalarientzat,
filosofoentzat, fisisa zegoen natura eta hutsunea. Hutsuneak ematen zuelako aukera atomoak mugitzeko. Eta halaxe justifikatzen zuten hori. Gero, hutsunea ukatu egin zuen kristautasunak, hutsunea jainkoak betetzen zuelako. Platonek aipatzen duen jora hori, espazio hori, espazio okupatu bat da, baina gero ezereza dago. Badakigu orain ezerez hori unibertsoa dela. Hutsunea ezereza mistikan zer da? Budista batek esango lukeenaren gauza oso bestelakoa. Edo hinduista batek esango lukeenaren oso bestelakoa, eta kristau batek esango lukeenaren oso ezberdina. Noski, filosofia edo espiritualtasun testuak irakurtzen dituzunean, adar batzuek, alor batzuek esaten dute, hutsunez inguratuta daudela sentitzen dutela. Munduan delako hutsunea, kotxeak, guk nihilismo ere esan ahalko genioke gauzak izateko grina horri, baina haientzat horixe da hutsunea. Nik uste dut ezereza edo hutsunea bi gauza izan daitekeela. Batetik, oraindik hizkuntzak barneratu ezin izan duen hori, hitzez definitu ezin izan dena, aipatu gabeko hori, izendatu gabeko hori da hutsunea. Eta esan dezakegu mistikoekin hutsunea dela espazio bat, ez eskurik hartzearen espazio bat, non posible den ez izatea. Gutxi gora bera. Bai, egia da. Posible da ez izatea, baina existentziaren ikuspegitik. Ez izatearen esperientzia horretarako garrantzitsua da existentziari ainguratuta egotea. Bai, noski. Eta existentziaren gakoa existitu gabe ezin duzu ustu, baina hor izatearen eta existitzearen arteko ezberdintasuna. Bai, hain zuzen, zerk ematen digu aukera existentzian ondo errotzeko, gero ez izatea jasan ahal izateko. Izan ere, ezin diogu gure realitateari bizkarrik eman, eta realitateari ez ikusiarena egiteko modu bat gauzaz betetzea da, esaterako, bai, horretxetan ari gara, beharrez dugun gauza pila bat ditugu, ezinbestekotzat jotzen dituztenak eta esaten digutenak ezinbestekoak direla. Ezerez negatibo bati diogun bildurra da gauzaz betetze hori. Bai, baina hortxe dago berri San Juan. Kontua ez da San Juanek esan zuela bide erreza dugula, ezereza bilatzea. Zaila da, bide gogorra da, barne ibilbide luze bat eta gogorra, baina San Juanen mezua da merezi duela. Merezi duela eta berak egin zuen. San Juan etzen nihilista. Nik hutsunearekin, ez izatearekin lotutako horretan aurkakoa esango nuke. Ezerezaren isiltasunaren eta
zuriaren alde ona da, hautsi egin daitekela. Hau da, hasi aurretik kontzertu baten baldin badaude, eta isiltasun bat baldin badago, horixe da soinua hautematearen hasiera. Isiltasuna haustearen sentsazio oso handia daukat musika hasten denean. Bat-batean tarratatzen den oihal zuri bat bezalakoa da. Esperientziaren musikaz ari da, zuretzat da galdera. Tarratatu egiten da eta sentsazio zoragarria da. Eta intentsitate hori ez dut bizitzen musika garatzen denen heinean. Ni musikaria naiz eta isiltasuna behar dut musikan pentsatzeko. Zarata izugarria da, nazkagarria. Are gehiago musika entzuten ari garenean eta bat-batean musika mugikor bat entzuten denean. Hormak eroriko balira bezala sentitzen dut. Orkestrak bola handi batek erekina sontxitu arren jotzen jarraituko balu bezala da. Hau da, barruan eta kanpoan egotea aldi berean. Hori poesian ere ikusi izan dugu. Eta barruan eta kanpoan egotearen jarrera hori aktoreengan, artistengan, musikariengan dago. Izan ere oso barruan egon behar du egiten ari den horretan, bere burua ahaztu behar du eta aldi berean kanpotik aztertu behar du bere burua ikusteko ondo ari ote den. Eta hori oso interesgarria da norbere kezkak eta urduritasunak kentzeko. Norbere burutik irten da eta norbere burua behatuta eta egiteko gauden horren hartzailearekin harremanetan sartzen garenean, orduan lasaitzen gara, ia eguneroko ekintza da. Baina kanpoan dagoenean gauzak antolatzen hasten dira. Aipatu duzun horrekin musikaren aurreko isiltasun horri lotutakoa, nire azkeneko liburua horren ingurukoa da, Despacio el Mundo izena du. Afinazioaren uneaz aritzen naiz pinturari lotuta. Denbora luzez margolanak bildu ditut, zeinetan musikaria afinatzen ari den, eta horrek aukera eman dit gauza askoz hitz egiteko isiltasunaz, noski, entzumenaz, barne belarriaz, eta bar. Zorionez, isiltasuna tarratatzen denean, musika agertzen baldin bada, zoragarria da, izan ere, badakizu, zarata batek uhin irregularrak dituela, eta nota afinatu batek aldiz, uhin antolatu eta ordenatuak. Beraz, isiltasunaren haustura oso bestelakoa da musika bidez egiten bada, orduan ondo dago. Eta aipatu duzunari lotuta noski truke bat da, aipatu duzun hori ikusle izatea eta protagonista, hori oso garbi ikusten dugu 19. mendean, Montaigne'engan, entxeguak liluragarriak dira, maisulan hutsak dira, eta sartzea, irtetea, azkenean erabakitzen du kanpoan gelditzea.
bordeletik irten zen 38 urterekin eta denari agur esan zion. Erretiratu egin zen idazteko eta entsegua sortu zuen, entsegu generoa bera, dorre batean. Hemendik eta 2 ordutara dagoen dorre batean. Gaur egun herriak San Michel de Montaigne izena du eta Bergerak inguruan dago. Bordele parean gutxi gora bera Eskubietan. Gora goazela Eskubian. Gaztelu batean idatzi zuen, gaztelua aitaren abaitzen, eta gaztelua 19. mendekoa da, beraz Montaigne barkatu betzen hain ongi bizi, baina oraindik berak idatzi zuen dorre hori zutik dago. Hori bakarrik dago zutik gaur egun. Oso ongi, Montaigne oroitzapen honekin, aipamen honekin, amaituko dugu gaur. Eskerrik asko Ramon Andres eta eskerrik asko zuei guztioi hemen egoteagatik. Beraz, urren arte, besterik ez, mila esker.